Hasiera mentxe egingo dugu. Hasiko gara oinarekin jolasten. Ikusten duzunez, bi kono daude, ezta? Zue bion artean egongo zarete paseak egiten, lehenengo tokean, nik altxatuko dut kono bat, eta zue egun barko duzu pasea. Hartu erritmoa, hori da, menperatu behar dugu. Hankiekin, baloia ondo, dominatu behar dugu. Bale, bale. Bale. Ondo. Ja. Arlo kognitiboa landu behar dugu. Oso ondo. Hori da. Ba, lehenengo tokean. Bale, ba. Oso ondo, ba, sartu baloia. Bale, ba, kokatu. Bale. Hori da, itzuliko dizut baloia eta arrasa. Zuzenean, desplazamendua, bai? Niri begiratzen, put, baloia. Lehenengo, hankarekin, lehenengo tokean porterian sartu. Jarraian. Goian hartuko dugu baloi bat. Beste porteriara bidali. Eta blokajea. Oso ondo, ba! Ederto! Sartu! Bikain, kokatu! Bale! Oso ondo! Hori da, ba, lehenengo tokean. Ondo do! Jarri! Ba! Venga, ba, hori da, ausartu eskerrakin! Ondo! Hori da, ba, eskerrakin! Bale, oso ondo, bikaina hori! Bale! Ba, bikain, ba, jarri ondo gorputxa! Bale! Hori da, oso ondo! Ba, sartu barrura! Oso ondo! Ba, beste bali bat! Ba! Bale! Zaituko gara, baloi horiek, porterian sartzen! Bai? Hortarako, kontzentrazioa behar dugu! Kontzentrazioa, gorputxa ondo jarri eta helburua ondo finkatu. Ondo! Bea, ba, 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 ba! Hori da? Bale! Ondo! Bea, barrura! Erto! Oso ondo! Ba, luze! Bale! Oso ondo! Bale, ba, jarraitu, ba! Hori da? Oso ondo, ba, gora! Ondo! Oso ondo sartu tasku hori! Atu ondo, oso ondo! Ederto! Oso ondo, blokatuta hori da! Sake bikaina, ba! Ondo blokatuko duguta! Ederto! Oso ondo! Oso ondo biak! Mundua gazta zati bat da eta euskaldunok gure zatia nahi dugu. Gu gauza horretaz kontzientzia izan behar dugu eta aldugun heinean gure hizkuntza erabiltzea kasu honetan euskara dela eta altxorra gure txat ere. Así que, kristo aukera da nire atezainekin euskaraz hitz egitea eta honetaz gozatzen dugu. Perfect.